lau bakarri direla, eta hor postutan gora egitea oso garesti dagoela Ibon, oso garesti. Hori da, eta bestetik, argi eta garbi liga, bitan zatituta ikusten dugula, goitik Orio eta Arraun Lagunak 2 puntuko aldearekin, eta atzetik ere, 2 puntu baino ez, Donostiarra eta Hondarribiaren artean. Bueno, hortxe dira lau traineruak. Eta mugimendu pixka bai, hor ikusten. Haundirik ez, eta barra, mugimendu pixka bai. Bandera txuria Erne, semaforo keiukaria dugu. Gorria Erne, bai, berdea! Hasi da estropada. Eta hor ditugu lanean, lau Arraun elkartetako emakumea. Momentuz, Arraun Lagunak eta Donostiarra, lehen bi kaletatik doazenak errentatxo hartuta. GPS-ak azkar markatu digu zuloa, ikusi, orain Donostiarra bigarren segundo batera. Orio bira eta Hondarribia minutu erdiko tartean, 3-4 segundoko atzerapenarekin, etorriko da bere onera hori. Iruditzen zaite oso azkar edo bestela, Hondarribia lehen aipatu dugu agian zuloa, baina estropada ere moan korrontea, edo zerbait izango da. Garrantzitsua gainera, zeren kaltea, 3. eta 4. kaleari begira dago, ez? Nire ustez ez, ura behera doa, marearritan zeinen garbi ikusten dugun hemen normalki urak sartu, uarte aldetik bezala sartzen da, eta ura atera, zurrunbiloa, akuarium paretik. Hortik, ulertuko nuke, zera hori, diferentzia handi hau. Mira, Hondarribia. Hemen gauza asko gertatzen dira, egun honetan, Bai, toki bihurria da. Oso bihurria. Kontxako estropada klasikoan ere, badakigu hemen akuarioneko irtera hontan, puntetako buelta hontan, zenba sorpresa, zenba gora bera. Zenba gertatzen diren. Asko. Eta askotan, Mikelo, gehienetan, ipar-mendebalde garbia ez baldin bada, gehienak irailean, 3. eta 4. kaletik etortzen dira. Uarte ingurura bezala jotzen dugu, normalean. Hemen hori jotarren aurkezpena. Zabaleta prestatzaile. Patroilanetan, Nade eta Agirre. Aldaketa desente egin da, pasaden igandean, bandera irabazi zuen kuadrilarekin alderatuta. Nire kontutan 6, besteak beste. Estriborrean Sandra Piñeiro ikusten dugu. Hanketik Nerea Badiola ere bigarren tostara ekarri du, eta gero ohiko aldaketak. Udane Oioz, Izarotxaniz, Estriborrean. Olatz Ortega, Estriborreko hankekoa kanpoan utzi du, eta orain arteko 4 estropadetan titularra izan da. Hori da, Bagorrean ere bai. Bueno, aldaketa bek urte osoan ari gara sumatzen, Santi Zabaletaren taldean. Agian azken orduko egoera fisikoa edo gora beratxoren bat, ondo ezen bat. Itxasoa ere bai, ze itxason den askotan duda izaten da, eta itxaso hortara arraunlari batzuk bestea baino bete egokitzen dira. Bueno, hortik ulertu daitezke aldaketa. Begira irudiak, barne lineatik adirazi diate. Hondarribiaren irteeran gertatutako. Begira, Hondarribiarra lanean hasi, eta bapatean gelditu. Ustez ezeskoa zelakoan edo. Ez dakit? Egin behar? Ez dakit. Hori esan didate lankideek behintzat, eta hor da irudia. Bueno. Hauxe ikusi ez genuen. Gero argituko dugu. Bueno, behar bada litekena da, baita ere, hasieran egiten duten txampa horietako bat edo, ez dakit. Baina, bueno, gure teknikariak erne ibiltzen dira, eta irudi hori harrapatu dute, eta gu horretarako gaude hemen. Gure begiekin eta kamera guztiekin hartutako hori zuei eskaintzeko asmoarekin gara beti. Argi dagoena da, Hondarribi erabat atzeraturi dugula, Orio orain etorri da Donostiarraren parera, eta Arraun Lagunak lehen kaletik aurretik da, hor duzue. Garbi. Hor, iruditzen zait, hasieran gero jarraitu beharko dugu, ondorengo txandetan, baina korrontearen kontuak izan daitezkela. Eta hemen zeinen garbi ikusten den, begira, olatua nola sartzen den, estriborretik pasai hori, estriborretik bezala, eta hor arraunlariek ze eragozpen garbitzeko. Eta olatuak aipatu ditugu, ontziak hor behar bada zanbuluka bai, eta hauek jarri diote hor pestainatxoa ez da Ibon. Pestaina jarri diote, bai jauna. Eta hor begira, hor zeinen garbi duten pestaina horren launa. Horrelako distantzia duen, altura duen olatu etortzen denean, nolabait ere hori
desplazatzeko. Ez da ona, hor pasai aldetik bezala sartzen da, eta lehenbiziko kale horretan, puntak libratu ordurako, asko sufritzen da. Bueno, hor olatua, une horoko olatua hor bekaldean duzuena da, eta goikaldean agertzen dena bataz bestekoa. Ia trabe sartzen da, begira Oriok arraunlaria, arrauna aldatuz, estriborretik joan, eta laborretik hartzen. Hala iruditu. Oriok hartu dio neurria, estropadari. Etorri dira azken 200 metrotara, lehen luze honetan. Eta Donostiarra ere, oso erantzun polita ematen gaurko honetan, Ibon. Bai jauna, eta galdu duena esango nuke, hor puntetan galdu dela eta orain eusten, Berriro esango dut, ipar-ekialdetik sartzen den olatu segidako hau, oso amorragarria dela arraunlarientzat. Oso teknikoa, egun oso teknikoa da gaurko. Ontzi bat ia, hori da, Donostia Raúl Lagunaken errenta, Andrea Astudillo, patroi lanetan, zierberakoa da, bera, baina Donostia Raúl Lagunaken patroia. Neska harin eta alai askua. Ea ziagoa, abizua bikiri. Orio nahiko estu badoa. Bai, hori hobea, hasi da. Bueno, Zabaltxo aukeran, aber helikopterotik. Bai, Donostiarra, bai, Arraun Laguna, begira Donostia noa joan den. Hori bai, Zabaletik. Donostiara ikeragarri Zabaletik, eta Hori aurretik irteran, bai. Hori aurretik irteran. Donostiarra galdu du. Ikeragarri galdu du Donostiarrak ziagoa. Orain, Hondarribia, 18 segunduko atzerapenarekin. Orioren denbora 5:47, Arraun Lagunakek 5:49, Donostiarrak 5:54, Hondarribiak 6:06. Hemen Hondarribiarra. Quitamos los miedos, Se puede, equipo. Se puede, equipo. Vamos dos por detrás, Nos vamos con dos. Unioro trainerua saltoka bezala. Gogortzeko oso zaila da gaur kanpoan. Iruditzen zait Orio estriborrera datorrela. Orioren abantaila gora doa, 4 segundu. Donostiarra erori eginda, 11 segunduko atzerapena. Begira, ziagoako denbora. Orio azkarrena, 2 segundu gehiago behar izan ditu Arraun Lagunakek, Hondarribiak 4, Donostiarrak 6. Ikusi dugu, oso Zabaletik eta horre bi traineru dira, galdutako. Ze diferentzia ziagoetan, Arraun Lagunakek Erne Arraunek olatu ederren bat hartu eta begira nola etorri den ia Orioren parera. Hor kontua Hor da, dago jokoa. ea orain zer egiten duten, norabideekin eta abar. Orain itxasoak garbi, hemen ikusten denaren arabera, estriborrera, bidaliko ditu. Eta iruditzen zait, Arraun Lagunak bera ere, joango dela bigarren kalera. Kusiko dugu. Hori nadeta, badakigu olatukan eginez. Orio, Arraun Lagunak Orio, ligan, Oriok 15 puntu ditu, Arraun Lagunakek 13, baina irabazitako hori, Arraun Lagunakek parian lan ona eginda lortu zuen. Begira, Astudillo, begira, Gina, Arraun Lagunakek Gina. Latza gainera. Bai, Gina. Gina, latza. Bai. Oso Joan egin zaio ontzia. Berriro esango dut, iparrekialdeko egunabetan, itxaso handia ez, oso teknikoa eta patroiak bultzakako indarra egin behar izaten du, eta hor garbi ikusi da. Orain ikusten dugu eragina, GPS-ean, pazientzia behar dela. Eta paborra ikeragarri, indartsua behar da, barrurako, etortzeko. 8 kilometro. Handik badago hemen aukera, olatu ederrak hartu eta izango dute posibilidade hori. Berriro ere aurretik jarri da arra. Parean dira, Donostiarrak 9 segunduko galera du. Hauxi, izango da segureni momentua. Horrolatuan, segurazki. Baina, ontzia, begira patroia. Bultzakako indarra hori izaten da. Tirakako indarra, errezago izaten da patroiarentzat. Alegin bizia bai. Andrea Astudillo, hori orain estropadaren burua. Eta nahi kondo, zeharo ez zaio trabestu eta. Begira noruntzari diren joaten. Oriok Arraun Lagunaki, segundu bat, segundu bi. Donostiarra 12, Hondarribia 22-23. Hondarribiak esperientzia hondiko patroia du, Nerea Perez, San Juan Darrekin talde historikoan aritutakoa, baina oso urrutitik azten bazara, zaila izaten da gero. Gaur gertatu zaina gertatuta gainera.
Ba, bukaera polita ikusteko moduan izango gara, Bai, Mirar arriba, esateu. hala dirudi. Arriba! Arraulagunak gerlari, meritua dute, gertatutakoa nolabait bi luzetan bakarrik erabakitzen denez estropada, beste estropada batean agian erabaki horra litzateke, eta hauek oraindik horari dira, lehian eta hori horekin burruka bizian banderaren lehian sartuta. Eta orain arraunlagunak erabat estrigorrera da. Erabat. Olatuaren norabidea baliatu nahian bezala. Vete pro! Nahiko ari gara ikusten, txanda honetan, Begira, hor zeinen naziak dauden urak. Haundiak ez, baina oso naziak. Aurretik kokatu dira une batez, baina hori ere burrukarako da, nola ezpa. Oin zuluan. Último minuto, Sata! Sata! Donostiarrak 11 segundora, Hondarribia 26ra, ze estropada gogorra. Liga honetako bi traineru indartsuenen artean Orio eta Donostia Arraunlagunak artean. Orio olatuan hor, eta orain arraun berriz. Han Orio. Bai, orain olatuan Orio. Han Orio. Eta arraun zuluan. Hola ibiliko dira, batek hartu, besteak hartu. Olatua lehenago iristen zaio arraunlagunaki. Olatua baborretik sartzen baita. Orain lertzera, Aretik atzera eta lertzera denak ere. Karagarria, ze bukaera polita. Hirugarren garbi Donostiarra, laugarren Hondarribia. Ez da bukatu, Hori Argi ez da aurretik da, bukatu eta. baina olatu batek alda dezake hemen estropada. Orain Orio, olatua arraunek utzitakoa. Begira arraun orain. Diferentzia hor da, 2 segundutan. Olatuari eusten dionak, horretxek izango duen aukera ona. Juan Tzaio arrauni olatua. Juan Tzaio eta Orio. Orio 2 segundukin, Orio barrura. Orio! Bai Orio! Bai Donostia Arraunlaguna! Ikusgarria! Estropada eta Oriotaren garaipena. Donostiarrak ai arriba, Benabar bandera. Hemen da orain Donostiarra, bai Donostiarra. Eta handa Hondarribia orain. Hondarribia. Bai Hondarribia. Eta Jaun Andreok estropada ederra ikusi dugu. Brankaz gorabera batzuk bai Hondarribiak batipat hasieran, baina poparian ikusi duguna bigarren luzean. Handia izan da, Ibon. Oso handia ere, oso estropada politan nire ustez eta bukaeran begira Oriok ze abantaila lortu duen. Behar bada, Ziabogan irabazi duen horrexekin heldu da eta horrek eman dio bandera. Berriro esango dut, estropada eremua benetan oso tekniko dagoela, iparrekialdetik sartzen delako haizea eta olatua, eta iruditzen zait, gero ere gaur abantaila eta diferentzia handiak ikusi ditzakegula traineruen artean. Eta popare giroa, eta ura beherantz doa, eta ura jetxiala, olatuak oraindik ere gehiago markatuko du, nabarmen gehiago. Eta bestea, ongi oraindik ulertu ez dudana, Hondarribiarrei gertatutakoa, nire iruditzen zait, bakarren batek pentsatuko zuela edo pentsatu duela irtera ez dela ona izan, geratu egin direla eta hortxe joan zaiela. Estropada edo bintzat Donostiarrari aurre hartzeko aukera iruditzen zait, Mikel, orduan txe joan zaiela. Dudari gabe. Bueno, hemen helmugan argindarrarekin goraberaren bat izan da, eta denborak eta jasotzeko behar bada segundutxo batzuk joango zaizkigu. Eta momentuz, ez dakit zara, elkarrizketak egiteko moduan izango den. Behin-behineko denbora sorta bat ea lortzen dugun. Printzipioz 11:24 Oriorentzat eta Donostia Arraunlagunak entzat 11:27, Donostiarrarentzat gero 11:40 eta Hondarribiarentzat 11:56, baina egia esango dizuet, epaimaitik lapurtutakoak dira. Ekaitza ote dator, Mikel, argindarra joan denerako, askotan hori izaten da, Bueno. Estropada polita, ea Oriotarren hitzak jasotzeko moduan garen uretan. Eta oraindikan bideo finixarekin eta datuak aztertu egin behar dituzte. Eta ea
pantailetan, laizter zerbait ikusteko moduan garen. Hementxe dira, 11, 24 eta 76 Orioren denbora, 11, 26 bideo finisa errepasatu eta gero eta 72 Arraun Lagunak entzat, Donostiarrarentzat 11, 40, 08 eta Hondarribiarentzat 11, 40, eta 26. Aurrera ba, Sara Gandara, Garainekin. Nadet Agirre, zoriona. Eskerrik asko. Oso teknikoa, ez? Gaurko estropada eremua. Bai, egia da, 3. kaletikan, bagenekila salidan fuerte jo bergenula, azkenen bestek babesa zeka hemenen lehenengo eta bigarren gortikan, eta, egia esan atzetikan hasita, hori da izan da estropa, atzetik hasitakoa. Egia esan, Ziabogan aurretik iritsi zarete, baina zuk esan berri dazu, hasieratik, erteratik, ikusi dozue aurrera zijoaztela Arraun Lagunakekoak, ez da? Bai, hori da, eta gero horren, ez tekit, 20, ez tekit zenbat segundun Hondarribi gelditu inda, nire despistatu inaiz da, hasta fuera esan diet, eskerrak ez din kaso egin, da, hortxe, azkenen gor jungeaz, ikuste genitun bestiak aurre hartu iguela, baina, ondo indue. Bukaera zirraragarria ikusi dugu, Olatu hartu, besteak hartu, eta uste dut 2 segundoren bueltan ibili zaretela. Bai, hori da, izatezian txantik pinganiotikan, eta hori, azkenen gure helburua esan burua ez galtzea, azkenen hola paren geanen hori pasatzea, burua galtzeu batek, eta bestiak aurri hartzea jo, eta egia da, etzeola oso txukun arrauniteko, baino asmatu deula. Eta beste bandera bat, eta hori garesti daudela, Bai, gioz da, garestigo. Bueno, gozatu eta eskerrik asko, zoriona. Vale, venga, agur. Nahiko esan digu Nadetek, horre Hondarribiarekin zer gertatu den, eta irteeran galdu dutena, guk korronteari bezala egotzi dugu, Mikel, batez ere, oraindik ere nahi badak gure alderago, erabat, Pasaiatik, ipar-ekialdetik haizea eta itsasoa, eta ateratzeko lehenbiziko kaleak, bigarrengoak, babes gehiago duela. Uretatik antzematen dela hori dana ondo, lehorretik uretzat zailagoa. Korrontearena, hemendik, ia ezinezkoa. Eta biak bat eginda, oso baldintza kaskarrak hasiera horretan. Eta berak aipatu du, Hondarribiarren gelditze horrek zorrerazi dio egonezina eta eskerrak arraunlariek ez didatela kasurik. Bai, eta mea kulpa ere aitortu du, berak ere fuera esan omen du, Hondarribiarrak geratu direnean, hala ere, abantean jarraitu denean, hainbestean. Patrontzarako ere gaur, egun bihurria, gogotik bihurria. Hor, garbi ikusi dugu azkeneko luzean, Arraun Lagunak zekarren norabidea, beharra da estriborrerago bezala, Orio zuzenago, hor patrontzarako bete-beteko eguna. Eta hori jotaren posa, dudarik gabe, haundia, besteak beste, zailkapen nagusian 19 punturekin kokatuko dela hori jo. Baina, ikus dezagun, aldez aurretik nola ditugun datu orokorrak. Horiok, 11-24-76, eta pentsa ezazue, Ziaboga egiterakoan azkarrenak izan dira, tartea ipagarriekin gainera, eta gero metroak, egindako metroak konparatzen baditugu, baita ere koska handi xamarra. Koska handi xamarra, Arraun Lagunakek 19 gehiago. Bueno, estropadaren aldatzea ere, segun zekale duzun, eta gaur, derrigorrezkoa zen. Hori da, beti ez, baina gaur, guk ikusitakoa eta datuek diotena, bat datoz, alegia Ziabogan, Arraun Lagunakek barkatu eta Donostiarrak denbora galdu dutela, eta gero estropada eremua gurutzatzen, metro gehiago egin behar izan dituzte. Bueno, eta zelkapen nagusian, Oriok 19 puntu ditu, Donostia Arraun Lagunakek 16, Donostiarrak 9 eta Hondarribiak 6. Eta benetan pausu garrantzitsua da hori. Eta hor laugarren bandera agertu da, banderak 3 eta jardunaldi bat, azkenean borobila izan zena, haientzat Galizian, 4 punturekin, baina banderari gabe, Galizian, Koruñan bandera bakarra banatu zelako. Eta patroien zelkapenean Nadet Agirrek 3 puntu gaur, Andrea Astudillok 2, Nerea Perezek 1, eta patroien zelkapenean Nadet Agirrek orokorrean, 13 puntu ditu, Andrea Astudillok 8, Nerea Perezek 7, eta Inder Paredesek 2. Bueno, eta hementxe da,
Iñaki Arostegi jauna, arratsaldeon Iñaki. Arratsaldeon. Bueno, zorionak lan egindakoa, hau ere, sufritutakoa, baina garaipen ederra. Bai, eskerrik asko. Bai, egia esan, uste dut, oain arteko estropa ezberdina, ez? Oain arte beste lau estropaetan irteeran guk hartu genuen aurria. Lekeition geho behaiek pasasi gute, baina bizkat ez, guk hartze genuen aurria lehenengo txampan, eta gaur lehenengo txampan Arraun oso indartzu atera da, abantaila atera du, lau 5 segundo atzetik jarri geha. Baina, bueno, uste dut horre, oain meritu handiago ematen dura garaipena, ez? Neskak ez dute burua galdu, paladaz palada aurreak ahundia, eta ja kanbora ni uste dut puntetatik kanbo ateaganen horria pixkanaka abantaila jandio, eta ziaboga azken lehenago iritsi geha, ez? Eta gero bueltan uste dut izugarrizko estropa izan dela, oantxe pare, oantxe bat aurretik, oantxe bat atzetik. Eta, bueno, isla pare hori pasa deunen olatutxoi aprobetxatu deu, eta hor uste dut estropa hor erabaki deula 2 segunduko abantaila horrekin, eta oso posik egia esan. Erki, zorionak, gozatu, ea mutila nola moldatzen diren gero. A ber, gerokoak, eskerrik asko. Erki, hor dituzu emakumeak orantxe bandera hartzen, eta bandera jasotzen dutenean, orduan itzengo dugu Itziar Eguren, Donostia Arraun Lagunakeko presidentearekin. Hortxe dira eta orain hori jotarrak bandera jasotzen eta poz galantarekin. Estropada berezia izan baita gaurko hau, estropada esan genezake arraro xamarra, Ibon. Bai, bueno, batez ere Uriotarren ikuspegitik, atzetik atera direlako, eta pasaden astean ere esan genuen, kirolean Arraunean bertute bat izaten dela, okerra zuzentzen jakitea. Ez, okerra egin dutelako eta gaizki atera direlako. Alaxe, ateratzeko lehenbiziko kale hau hobea da, eta askotan burua galtzeko, hor nadetei nahikoa esan du, ez da asko behar, eta hor jakin izan dute, tenploso eta patxaraz mantentzen. Hor ditugu, Oriotarrak, elastikoa jasotzen, baita ere banderak, bere saria, txapela, lehen kaian, garaiz etortzea gustatzen zaigu eta pixka saltzan dibiltzea, eta nadeti galdetu diot, alai gero benetan Koruñan, eta bai, bakizu ze gertatzen den, alako ilusia nuen, alako gogoa, banderak irabazteko eta banderak astintzeko, eta oain, posposik, banderak jasotzeko momentu horretan, eta guztiz ulergarria, Ibon, joan zen urteko lan gordin horren ostean, ez da? Bigarren. Uste dute Itziarra Lasagaztiri irakurri diote aste honetan. Lehenbiziko bandera irabazi zutenean liga hasieran. Estileron datua ez dakit, baina Orioren 220 edo 221 garren estorpada izan omentzen. Eta bakarra irabazteko 221 atzetik. Jo behar izan zituela, pentsa, kortak ere aztuntan albiste iturri izan da, bat irabazteko zenbat galdu behar izaten dian asko eta itortzen dut alaxe da, Arraunean. Hor dugu! Oriotarren patroia Nadetagirre bandera astinduz, garaipen ederra lortu dute, lehia bizian izan dute Donostia Arraun Lagunak, hauentzat etxekoak izan da, Donostiarrak, estropada oso berezia zen, baina beti izaten duguna, garaipena bakarrak ospatzen du, eta hori gaur Orio izan da, eta zailkapenean ere, 3 puntura joan da diferentzia, eta bekaldetikan ere, Ibon, 3 puntuko tartea dugu, Donostiarra eta Hondarribiaren artean, eta liga honetan, 4 traineru lehian ditugun liga honetan, oso zaila da puntuak errekuperatzea, eta 3 puntuko tartea arriskutsua da Hondarribiarrentzat, Ibon. Hori da, oso esanguratsuak oitik bezala behetik, gaurko estropadazterako 2 puntuko aldea zegoen, eta orain pentsatzen ari naiz, diferentziak eta ikusita, Oriok Arrauni, segundua eta 86. Ziabogan 2 markatu dizkigu, batetik, Ziabogak ondo hartzaren garrantzia eta besteak, gaurko banderak puntutan ere zenbat balio du. Ez baita berdina, 3 puntuko aldea edo bakarreko. Gora Arraunak, zorionak Orio, eta zorionak baita ere, Donostia Arraun Lagunaki.